Arluxeti hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: pontza, izena. Bat, sabel handia. Bi, edapenez itsasketan ontzien aldeetako sabel itxurako irtengunea. Guk bigarren adierari erreparatuko diogu: ontzien aldeetako sabel itxurako irtengunea. Sinonimo hiztegi ezberdinetan begiratuta, ez dugu sinonimorik topatu pontza hitzarentzat. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Ondorengo esaldian ikus dezakegu gaurko hitza testuinguruan kokatuta. Itsasontzi txiki bat kaian barneratzen ikus zitekeen handik. Itsasontzi txikia zen, baina pontza handikoa.